Ezagutza maila altua da Oiartzunen, zehazke 76% gai da euskaraz ulertuta hitz egiteko, eta beraz esan daiteke herri euskalduna dela, eta guk ezagutza maila hori igotzeko lanian jarraituko dugu. Gainea, gaztien eta haurren artean du ezagutza maila altuena. Minoietatik zenbat sentitzen dien erosogo euskeraz gazteleraz mino? Erreistasuna ezinbestekoa da ezagutzatik erabilerara pasatzeko orduan. Euskaraz aitzeko erreztasuna etxetik eta familiatik hasi liteke. Horregatik, gurasuen jarrera eta motivazioan eragingo dugu. Euskal Herritik kanpo jaiotako gero eta jende gehiago bizi gara Oiartzunen. Eta guk ere euskara hurbil sentitzeko ekintzak egiten jarraitu eta baliabide berriak sortzeko lan egingo dugu. Oiartzungo aisialdia herritar guztientzat irisgarria eta gertukoa izatea garrantzitsua da. Euskara modu naturalian eta gustoko tokian erabili daitekeela ikusteko. Kultura euskaraz sortu eta molde berrietara eramango dugu, hizkuntza modu positiboan zabaltzeko. Oiartzun irratia ezinbesteko tresna da euskara eta gure hizkera herritarrengana hurbiltzeko. Hortako, herritar guztian parte hartzea eta administrazioan babesa berrezkoak dugu. Enpresak eta komertzioak, herrikoak eta kalitatezkoak izatea nahi badugu, euskaldunak izan beharko dute. Eta hortarako, beharrezkoa izango da babes juridikoa eta batez ere politika ausartak. Herritarren eta euskaran beharrak asetzeko eta ekintzak aurrera eraman ahal izateko, udala bidelagun izango da eragile desberdinentzat eta konpromisoa hartuko dugu politika ausartagoak aurrera eraman ahal izateko. Zorionez Oiartzunen euskaraz biziga. Guk iten ez badugu zen ekingo du.